Uso imontatu guz, bueno, orain dala gutxi entretu ginen familia bat zegoela, bueno, familia, hiru familia zeudela eraikin bat, udaletxearen eraikin bat okupatu zutela euren larrialdi egoera dela medio. Orduan, euren gana gerturatu ginen, euren egoeraren jabe egin ginen eta, bueno, ikusi genuen horrelako egoerak ezin direla tratamendurik gabe utzi. Orduan, hartu genuen autua, hemen zerbait egin beharra zegoela eta familia hauek laguntzaren premia izugarria zeukatela. Beraz, horrelako elikagaien bilketa egitea burutzea erabaki genuen eta hementxe gaude, ba bueno, auzotarren elkartasuna eta euren laguntza jaso ahal izateko, gerora familia hauei laguntza eman ahal izateko.